Idoia ayerbe egun berean, 26an, baina goizeko 5ak aldera, Intxaurrondora ere eraman zuten, bere etzera joan ziren 10 bat guardia zibilek. 10 tipo lanik kontatzen dugu gutxi gora bera, eta esaten du gehiago zesten aitxean, eta bueno, zentzieten, ne bila etortzen ziela, eman zieten Intxaurrondora, ni Intxaurrondo jatu nintzen, han interrogatari gazitziren, eta 10 esaten du nik etxetik anatean itzela goizeko 5 arditan. Ni kalkulatzen dut ordu erdi bat pasatu zala, ni lehendabiziko aldea Mikel ikusi baino lehen. Eta bueno, nik ikusi nuen Mikel batxutik lehendabiziko aldean, kuarto batean, plastiko bolsa batekin buruan sartuta, alkandora laukituakin, gorrikia eta beltza uste zala, bai ni erositako alkandora batekin, kotxe irasesko galtzakin, eta geho zapatila beltz batzuekin, ez da? Arpegia ez nien ikusi, baina bueno, korputzez ere bastante oso ondo zautzen dut Mikel zeren ba, 4 urte gauden obioz. Eta esan ziaten, galdetu ziaten, aberua San Mikele, abez nire nobitua zan eta nik esan nun, ba, bueno, baiet hortik anorria eman ziaten, ez dakit zen baren boro pasatu zen interrogatik etaz. Eta ematen ziaten, ba, pasila batetik bestea begiak itxi behar nuelako, ez da begi itxitak. Eta, bueno, momentu batez nik, bai, irikin ditun begiak, eta ikusi nun nik tipo bat, itxuraz Mikelen korputza zen, niko ezin dut aseguratu Mikelek zela, eta haitxu nun, ez da mal. Ez da mal esaten, eta hortik aurrea, ja ez dakit gehiago Mikeletaz. Kamilan ikusi zenun person hori? Bai, Kamilan ikusi nun person hori. Baina geho nik arabentxe lehen enteatu nintzen, bai beste bizile hone, deten dituta zeola, eta hor duen bezaten duen, ah, ba, guare bai, ba, bizena da, eta putxo samarra da, eta bueno, bezaten duen. Akaso, ua, izango eta karamentxeletik atea ondutik, ba, junitzen behar ginditzeik eta galdetu nioen, aber, josioten edo kamilean ebilitzen eta zantzian, ba, ez ala kamilean, eta orduan horreatik anei pesatzen dut, ua, personua izango dela, Mikel.